Euskal gozogintza eta tradizioa etortzen zaizkigu gogora Casa Ezeizari buruz hitz egiten dugunean. Ezeiza gozotegiak 1924 urtean ireki zituen ateak Tolosan eta oraindik han zabalik jarraitzen du. Negozio horretatik sortu zen duela 25 urte Casa Ezeiza enpresa. Egun lantegi honek bere bidea egiten du. Hau aspaldikoa izango da, ez da? Aspaldikoa. Baina hemen hasi zen Ezeiza. Hemen hasi zen dena. Bai. Nikolas Ezeiza. Orduan gozogintza hau irekizun. Eta hau da gure esentzia. Hemen hasi eta horren pabilloi handi honetan zaudet. Ez da industria handi bat bihurtu zarete. Hasieran 10 urtzen heldu ginen 10 urte. Eta hemen industrian jakasi 15 urte egin behar ditugu. Jatorria ahaztu gabe, ez da? Casa Ezeiza da tradizioa, da artisau, da kalitatea, baina beti gure helburua printzipalena da produktua goxo egitea. Goxoa eta gaur teknologikoa, ez da? Teknologia behar duzu. Obradore txiki batean produktu gutxiago egiten da, baina guain eske aigea saltzen, bai Euskal Herri osoan eta bai estatuan. Orduan, volumenak lortzeko behar ditugu teknologia eta makinak, prozesuak automatizatu bai. Usain goxoa, Usain goxo artean abiatu dugu ibilbidea. Lehenengo geldiunea, biltegia izan da, ona iristen dira lehen gai guztiak. 150 produktutik gora jasotzen dituzte hemen, apaletan txukun antolatuta. Minus hogeira dago, Irina, kakaoa, txokolate asko, fruitu lehor asko, ikustezuna, almendrak, intxaurrak, pistatxoak, hori da. Berezitasunik, lehen gaiek bertakoak dira. Garrantzitsuena, gehienak bertakoak izatea, aditiborik gabeak, eta gero batzuk zertifikatu berezia behar dute. Turroi berezi bat behar baldin bada, almendrak berezi izan behar du, markona izan behar du. Tiramisu bat egiteko, gaztak, mascarpone gazta behar du. Bestela ez da tiramisu. Hori da, bestela ez da tiramisu. Hemen gaina, lehen gai hauetan oso garrantzitsua da gutzako kokapena alergenoen arabera kokatu behar dituztelako, gero manipulazioan alergenoak kontutan hartu behar dialako. Alergenoak zutabeka biltegiratzen dituzte, goiko apaletako zakuren bat hausten bada, azpikoak kutsatu ez daitezen. Gainera, alergeno bakoitzari kolore bat ezarri diote, eta produktuak pixatu behar dituztenean dagokion koloreko pala erabiltzen dute. Errezetako lehen gaiak prest daude eta lanean hasteko ordua da. Gozogintzan lehenengo pausua orea egitea da eta ore kantitate handiak egiteko makina handiak behar dira. Hau oratzaile industrial bat da. Hazen olako oratzailea esaten diozue, irabiagailu erraldoia. Irabiagailu erraldoia bai. Kasu honetan, esnegaina egiten ari gara. Produktu guztiak parametrizatuta ditugu, softwarean sartuta. Esnegaina egiteko 4 minutu behar dira. Botoiari eman eta automatikoki egiten du. Hainbat gailu daude egiten diren oreen arabera. Gero, makinatik presio bidez ateratzen dira eta langunera eramaten dira. Zenbat esnegain kilo egin ditzake makina honek? Gaur adibidez, lanaldi batean seguruenik 1200 kilo esnegain egingo ditugu. 1200 kilo esnegain, izugarria. Oretik orera. Casa Ezeizako gozo ezagunenetako baten ekoizpen prozesua, zigarrotxoena astera doa. Masa egin berria. Masa botatzen da horra. Horra botatzen da, bai. Hemendikan dosifikatu ingo da. Eta hau da labera dijoana. Ikusten duzun hau, da gerora bukaeran zigarrillo bihurtuko dana. Atentzio eman dit atzealdean, etxean nola egiten dugun olia bota eta paperarekin igurtzi. Esponja berezi bat bezala da, bakarrik kapa fin bat uzteko zigarrilloa espegatzeko. 25 metroko luzera duen labe erraldoi honetan egiten dira zigarrotxoak. 130 gradutan hasi eta 240 heltzen da beroa hemen barruan.
Bero kurba prozesu osoan egiten dugu. Opila labetik lantzeko moduan atera dadin, moldekatu eta itxasteko temperatura egokia izan dezan. Hemendik aurrera ezin dugu erakutsi zer gertatzen den. Ez. Debekatuta dago. Bai, debekatuta. Zigarrotxoak biribiltzeko teknologia egokia garatzea ia 20 urteko lana izan da Casa Ezeizan. Saiakera bat bestearen atzetik egin dituzte gustuko emaitza lortu arte. Ez diogu artisau itxura kendu nahi. Ez dugu nahi makinak zigarrotxo perfektuak egitea. Eskuz egindakoen itxura izatea nahi dugu. Casa Ezeizaren artisau lanaren magia hautsi ez dadin. La magia del artesano dentro de Casa Ezeiza. Beste bitxikeria teknologiko bat, produktuak ekoizteko linea guztietan metal detektagailuak daude. Ordu oro, probatu egiten duzu, ez da? Orduro probatu egiten dugu. Dauzka biru txartel, 2,5-koak. Txartel bat ferrikoa, beste bat aluminio eta beste inoxidablea. Eta horrekin verifikatzen dugu orduro, eta produktuak edonen, ikus dezagun. badabilela eta ondo botako diala, eta ondo asmatuko diala hor. Eta geritzen da kaja itxi baten, ziurtatzeko produktu hori ez dela berriz linera bueltatuko. Teknologia ezinbestekoa dute Casa Ezeizan, eta horregatik produktuak ekoizteko behar dituzten makinetako asko, enpresan bertan duten tailerrean garatzen dituzte. Makinen mantendu eta konponketa lanak egiteaz gainera, sormen lana ere egiten dute hemen. Ze funtzio du horrelako tailer batek gozo ekoizpenean? Gure beharren arabera makinak moldatzen ditugu. Behar ditugun makina asko ez dira merkatuan saltzen, edo antzekoak saltzen dira, eta guk moldatu egiten ditugu. Aldatu egiten dituzue. Hau adibidez, izozkia ontzeko makina bat da. Produktuari temperatura jaisten dio. Guk makina egokitu egingo dugu produktua oztu dezan eta pala batzuk gehituko dizkiogu produktua poliki mugitu dezan. Tuneatu egiten dituzue alegia. Gure beharretara egokitzen dugu. Fabrikatzen dituzten makinen segurtasun neurriak zorrotz zaintzen dituzte. Merkaturatzen diren makinen parekoak izan daitezen. Teknologia gehiagoren bilagoaz, esnegain pastel izoztua katean egingo dute linea honetan. Bizkotxoa jarri, esnegaina gehitu, beste bizkotxo bat gainean, esnegain gehiago, eta izozkailuan sartuko dute pastel zatia bloke handian, 0 azpitik 25 gradutan. Blokea izozkailuan mantentzen dute, ondoren zati txikiagotan moztu behar dutelako, eta horretarako erabiliko duten teknologiak pastela gogor egotea behar du. Ura mozteko, ez? Inoiz ez nuke esango. 2500 baretara botatzen du, orduan txorrota bat. Eta hori zer da, asko mozteko? Mozteko, bai, hor eskua jarri ezkeo, eskua badi joan. Bai, segurtasunagatik martxan ezingo dugu ikusi, atea iriki ezkeo gelditu egiten da, bai? Urakin mozten da, oso garbi mozten du lako eta oso txukun gelditzen da lako. Tuneletik atera da -10 edo, hotza behar du, moztu alizateko. Sartingo du, eta moztuko du, esandako formatu hortan. Pasako da lineara, eta hor azken dekorazioa jarriko zaio. Kasu honetan, txokolatetxo horiek eta mandarinatxo. Eta berriz ere, izozkailura. Ekoizpen lineatik kaxetara eta ondoren biltegira doaz produktuak. Pastel izoztuak izozkailu erraldoi batean jasoko dituzte. Jendeak sinistuko du -23 gaudela. Baina hemen -23 daude, seguro. Ba, hemen ikusi langileak nola dauden, fresko ez da, prozesuaren amaierara. Prozesuaren amaierara. Hemen ja, behaiek eskaerak prestatzen nahi dira,
ateatzeko eta gero transportean ja kargatzeko. Baina, xamarnoenik ez dudala oraindik ez duen produkturik dastatu. Bai, ez da? Nezakit nondik hasi? Ni gomendatuko nizuke torrijatik hastea. Torrija. Zuri zer gustatzen zaizu? Ni txokolatez talena izenez, nik txokolatezko zigarriloak. Zigarrilloa. Pedro, le vas a dar al cheesecake.